Galerna itsasoan. Egun batean, itsasontzira joaten ginela amestu nuen. Han nire osaba izeba lenguzuekin, aitonamonekin, anaiarrebekin, aita eta amarekin egoen. Itsasontzian geudela hondartzan esan zuten. Dindandon, galerna dator. Dindandon, orduan jasotzen hasi ginen. Pizka bat beranduago galerna hasi zen. Beldurrez, amari galdetu nion galerna zer zen, eta amak esan zidan. Itsasoa olatu askorekin, batzuetan txikiak eta beste batzuetan handiak zela galerna itsasoan. Baita izea asko ere, baina ez bakarrik uretan, baita hondartzen eta lurrean bertan ere. Nire anaia eta aizpa uretara erori ziren, eta soka batekin jaso behar izan genituen. Ni beldurrez betean egoen. Gainera, gero pirauan zeuden bi mutil erreskatatu behar izan genuen. Bueno, gero dena pasatu zen. Orduan esnatu egin nintzen, baina azte susto hartu nuen. Hau izan da nire ametsa.